Bizkargin Santikurutzak, tradizioa eta memoria. Bizkargi mendiko tontorra da, Amorebi eta Etxano, Musika, Morga eta Larrabetzuko udalerrien bateragunea. Hortxe dago Santikurutz ermitea, gaur egun Larrako San Joan bateatzailearen parrokiari jagokona. Lehenago ostera, Etxano herri zanean, Etxanoko Andramari parrokiari erantzita egoan. Aspaldiko baseleizea dugu, izan be, 14. mendeko Larrabetzuko uribilduaren sorrerako gutunean emoten da beronen barri, 1376an. Maiatzeko Santikurutz hilaren 3an ospatzen da. Sasoi baten, egun handia izaten zan artzain eta baserritarren egutegian. Jai erligiosoa baino gehiago zan. Erritu, otoitz, otordu eta antzekoetarako unea eta gunea. Jenterik gehiena baserriak emoten ebanetik bizizanean, egun horretan bedeinkatutako ereinotza edo elorria ipinten eben txaboletan, ganadua gaixoetatik babesteko. Orduantxe egiten ziran ekats eta izurriteen aurkako errituak be. Bizkargira egiten ziran sikatearen kontrako errogatibak be, entzute handikoak ziran. Ingurumarietako ermitetatik hasita askok eta askok parte hartzen ebelako. Ostean, ermita ondoan egiten zan erromeria be, ez zan astoaren goizeko arrantzea. 1927an, Gerra Zibilean egon ziran burrukaldi gogorren ondorioz, guztiz zuntxituta geratu zan ermitea. Baina 53ko maiatzaren 16an inaugurau zan barria. Gerran gertatutakoek, baseleizearen historia ez inguruarena eta Bizkargirena berarena ben betiko aldatu ebezan. Frankisten asmoa esan, 10-15 egunetan Bizkai osu hartzia. Baina izen eben izen zen erantzun, gogor bat, erantzun irmo bat, hori eragosteko, edo behintzat alik eta gehien atzeratzeko. Gernika bombardeo benean, apirilaren 26an, urrengo fazia zen, frankisten asmoa esan Bilbon sartzia. Bilbon babesteko Euskal Gobernuak eratu eban, zatzeagona burdinez izan. Da bizen bitxartzian, Gernika eta Bilboren bitxartzian daozan mendizak badira horrek, Bizkargi, Jata, Sollube, batez be horrek. Honen mendizon importantzia da, bizen bitxartzien daozela, baina ez bakarrik hori. Da, mendi honetatik Bilboia tirora dao. Eta Bilbo babesteko burdinezi hori erara dauke frankistak. Garantziek handizena batez bezeukan Sollubek. Sollube babeste bana esan, Bermiotik Mungira bitxartzeko bidia, eta horren kontra zizian frankistak erasotzen. Lortu ezin da, hor borroka luziak izen zian, eta Sollube gana batian batzuk eta bestian bestiak dominate ben, ordan frankistak egin esan, hegoaldetik inguratu, eta hor sartuko da Bizkargi. Da hor Bizkargin beste inbeste gertatuko da. Bizkargin maiatzaren 8-9 egunotan izen zian borrokak, batian batzun menpe eta bestian menpe, ibiliko da, baina azkenian, frankista lortuko da be, tontorro horrek kontrolatzia, eta hortik ja Bilbo erarauke. Horrek, eta azkenik, lemoatx berenganatu ebenian, ja Bilbora sartzia zen, ez ez etxi, hautsi, eta ja Bilbo sartzia. Gudatezak eta milizianu bazek izen, galduko ben. Ondo edo txarto asko edo gitxi, danak zekizen, han ezegoela zereginik. Edo zeregina zala eustia, eta ezingo zala gerra irabazi. Naiz eta batailak irabazi ez, naiz eta gerra bera, elkarren kontrako borroka hori irabazi ez, gerra bakar gestira tiruak, edo gerra bakar gestira bombardeoak, gerra gehiago bada. Horre eguan beste gerra zen, ideen gerra eta da zergatik gerra. Da horretan
alegin juzian, eta nik uste horretan irabazi bela, edo lortu ebela garaipena. Hau da, batzuk eukien indarra, da bestiak zeukien nahi bozu adoria. Eta kasu honetan, irabazi bena izan zen, nik uste gerria baino gehiago gerra ostia, eta gaur egunekoa. Erromeriarako leku parebakoa. Maiatzeko egun horretan, gorrienak eta bi ikusi arren, pasauziranak pasautabe, gerra osteko hamarkadetan Santikurutzak ospatzen jarraitu eben. Bertako meseak eta erromeriak ospe handia hartu eben. Izan be, sasoiaretan, herrietako eta baso ermitetako erromeriak garrantzi handikoak izan ziran. Astegun buruzuriko lan eta ardura astunetatik igez egiteko modua zan gehienentzat, egunerokotasunetik aldentzekoa. Eta kasu batzuetan, urte guztian ikusi bako alboherrietako lagunaka salkartzeko tartea. Egun eizentetako ze izen erabilten dozue? Santikruz, bizkerrikoa. Bizkerriko egun esaten berez, Santakurzek dire, beti Santakurzek, bizkerriko Santakurzek. Izetez, maietzan iruen dire. Egize da gure amumaketa esate bela maietzeko Santakurtze. Baina gure belaunaldi zen edo beti esan da bizkerriko egune. Santakurtze eta hori dana, gero inguz lotura guztizek eta konturetu gara maiatzak hiru dala maietzeko Santakurtze eta horre gauza guztizek, baina guretzako beti izen da bizkerriko egune. Eta ez soin esaten da moden bizkargi eguna, guretzako beti izen da bizkargiko egune. Hartuak gara jo, zazue izan, hori egune espeziala da, esan ditzeguna, beste egun botin ere, bezperan da, bizamonien da. Eta guzti joateko ermitiaz guzien, hori egune berez izatatu autorrenetan da. Goxik jarri goxitu. Osak, eraikeko be? Eraikeko. Egun hori hobie? Esakunie. Da, haititepo, ikara jo. Gero joan gara bizkerri eta lehenlego hartu eren bidua, guret. Solo bat egote zen preparate, iminte, presti, iminte. Ja, gertute dana, eraiteko gobion goxin da, zizek azuteetan, gua zizek boteten umiek. Haite zuluak egiten da, nikuk azizek eta amata ditatapetan. Hazi dire muiak horren, kanpak. Daia amaitutu nago. Kanpak amaitu, zera joan darpie garbitu, hor guaz, urtetan lekitze barrire, kalapaka. Nondi joaten zinien bizkergire? Etxanutik, eutzaganera. Hor basori paso, epaltzen albotik, eta eutzagandik gero zabalera, zabaletik gora, bizkergire. Bueno, zorrontzak etortezina zabalen, nuer baten ez dugu zeren, larrebetzutik holan izomuz morgatik honan zaulan. Miakorretik urten, eta gero eurako lurrezko bide bat egon zan Urukutzetik gora, eta ustezan morgakoene, edo morrokoene esan beba izatetze, Andramarire, da Andramaritik gora goiko ganera arte edo Aratxabela ganera arte. Aratxabela ganetik gora. Guk gehien goa larrabetzutik oinez, bertotik azte. Hemendik Elizalde, Barrenetze eta Bizkergi. Kotxiak eta zizirenean goiko ganera igote horien kotxez, da handik igote horien oinez. Gu beti joan gara Gorozik erarte kotxez edo baten batekeroan da, eta hortik gora igon gu beti. Goroziketik igoten azte zara kanpo santutik eta atxelireko eta oin kortafuego zainera oin kurtzi iztezu alde batera eta bide erreza da, dana zuzen goran. Arburu azpire heltze zara eta horrelako esplana bat txikitsu beteken da hor zorrontzako bidiegaz batzen da, eta hortik gora, Bizkergiraino. Baten gitzezan Bizkerriko egunian, bertan, Santakurtze egunian, abadiak, bera joatezan eurretik, onagilloak, gero atezeuen kurutzi eurretik, eta, eskolako danok ez, talde bat, joaten gitzezan, bere atzetik. Da gero bidean, pasauala, auzoetan da, gehituz joaten zen, erromesaldi modu baten, erromeria bat lez, pozik, umea bat ez umea pozik. Kurtzera lehenengo letaniera inkorporatan zienak, zien Gorozikekoak.
Eta gero goiko zelairen, kurtze bat da, oin behan dau, eta jutetik ginen etxanokoak, gorosikekoak eta musike alderriko guztizek. Han jente tropie gotezan, jentie ja eske musike bere izikez behan dize da, eta jente egize gotezan. Eta Bizkargira Allego baino 500 metro lehen hau, hasten zan, geratu, orduan dan hasten zan letania. 500 metro, kilometro bat baino gitxia bizeno zan. Da zer izaten zan, baulako errezu batzuk, letaniek esaten dana, errezu, errepikatuko da santuak, Santos Mateus, ora pro nobis santus, da gero eskaerak, latinez. Latinez egiten zen, da ora pro nobis eta libera nos domine eta defamet belo, hau da, gozetik eta gerratik libera nos domine, horako gauze batzuk egiten ziren kilometro erdi bat lehenagotik, da orduan danak isilik, orduen une horretan batzen ziren beste herrietatik etozan letaniak han une batean. Etxanoko partea eta Etxanoko buru zen, zanez Etxanoko abadeak gidatzen eban letania hori eta beste inguruen datzean. Handi, ja, letani zen joate zen ermitxe barrura arte. Da, amaitze zen ermitxe barruan. Eta beste aldetik etozen ape holako zeo zer egingo ben. Ze orduan rituak, nahiko unifikatuak eta batuak izaten ziren. Zen nintzen monagilua, Etxanoko parrokian, eta joan birra egiten nuen. Bat egintzen ara, abadiegaz eta atzetik, erbera izagetan gero, mesa denporan, etxeko gero lanak. Zenbat mesa egote zin egun horretan Bizkargi? Egote zin. Herri bakotxa berana? Berana. Osa, letani bakotxa berana? Letani bakotxa berana. Guite zeben orduek, batak urte beste izatu egiteko. Nik entzun diodeko eta harin hau beste mesa labur bat ostian bebai, mesa nagusie zan Etxanoko parrokiako jardura. Hamezi urteetan gendun kanpora danok, abadiegaz. Da abadiek izaten ziren orain, enbiu odaie berinketu. Hanek intzuzen errezu batzuk abadiek. Zeruek berinketu, ur berinketu ez. Da danok errezeu, beraink izaten intzuzenari kontesten. Artu, txoletien ureta, txoletaz, itxezuen kanpotik guetatxu eta todo bendezido. Gero, Zorrontzatik nahiz eta Zorrontzako partea izanez, Etxanok ezakuen leheze odolako ordena abazile bai, da Zorrontzatik bai, da Guardia Zibil bai, hori izate ziren ritualak. Eta gero Baskari ebe, bai abade, bai agintariak, bai Guardia Zibilakan, holakon bai berezi baten, izate zen Baskaria. Baina, bitartean bestea, erromerien, da bakutsak gero atenoan bere maleti, eta banan duan, da familia handi batzen zirenan mantel baten inguruen, lurrean, ez darrite. Bezkari izite zen, batez be, makailua. Makailua bera duten bota, etzetik egon da, klaro, bosterik egon, eta berratan eta hona batzuk dute ziren, zer, limonadi eta amak egite zeuen, solomoa gordeta, hori zutan emiti txarrina. Akaba eta gozan orduan? Bizkiria guzinak hau, jamari, urrezko lapiko baten, da txorizo arte bai. Koipi urtu txarrina, lan eminde. Da solomoa, meinde, gero arrutzia zein da amak. Da gerniken urtin zapata pare bat edo erosten bazan, baten batek, edo albokoa bateko esbi edo, zu biztu zuko kaja bate, zapata ekardut ez daumin eta gorde, eroteko hau zetu ordue. Da barrun, zerit, asa horri zen da batute. Ez papelik ez, albalik ez olako pentseuz, Ui, eroan guaneken nik neuku duana, hoi orduen amak ipenik ebokal bitxu bete txokolate eta ukitxe, da gero txarri ze itxezan ere bat ero bi urtien, da pernik joten bazan beste bokal bitxu bete eta goizien jan bat eta bestie gero eta kitxo. Etxeko duzu. Apur bate normalean baino
ohatxoak, beste aurrera joan behar zen duen, da mantela zabaltzen ziren, urkiola lez, da ikusi dezan bakotxak zer baten egon. Da ganetik pasteltxua bebai, da horretik orduan lebatza, otzean erabateko ona zen, lebatza probet, lebatza karu esan orduan, lebatza arrainen bat, baina arraina probet, hori lebatza, danen aurrean agertu behar zen duen, edo etxeko txolixorik edo pernilik edo lako guzti bagoa zen, zartenek edo ostute jateko modukoak. Bakotxak etxetik orduan baserritan egozan generoak, ogie eta ardagoa, edatekoa, zeo zer, da... Gero, gaztaietan membrillo etor ziren, zantzien etzeko zaharrak badauz. Ezen eseten tertzi zona, honino maitzien. Etzekoak kamaran tximurru batzuk gote ziren, pesardu badago edo, zahar batzuk. Ofrendeko plantan, egote zen arbola handibe eta gaiz bat. Dan eite egitzen lotu. Lapur baten egon. Eta han emoten duzkoen txarteltxuet. Letainen joan denak arda hartzeko bizkergen. Areaz txarteltxuegaz, zagibet eroten zeuen aientamentoak. Norregoak? Ez, toketan zekonak urtin baten. Zake txandaka? Txandaka. Txandi ez dure nantxe. Zanarra betzu, musike, txano eta... Bai, da guretzat zein betet erotik lagu isitzen eroan ontzizero biarratzeko. Arantzire, emonetxe hori txartela eta arantzire botaten zuen. Baina ontzire gumi eperoan dizela, segeroan egarri gara danoketa eta ontzire gero duzen. Dezal ez egoten aportuten zan gauzi, baina kristalezkoa egon bihar. Eta gero botiletara, txoletetara, han erreparti dute, bezkalduteko, ero jateko. Ama egitu zanien, agur, txominiko esatak ontzen txomin, begiristain, bizitzen etxanoko plazuelan. Deko izuen aztotxubet, zure aztotxubet, da aztoa hortzarak ipini, da aztoa bete, garrafoiek, eta ure saltzeko, ze urik ezegoan bizkergin, da urero baten zuen saltzen, da zue garbitu moduko batero. Kobore bat txakor handi betero, irutxiki irozea eta zua dureran da bestiet. Baina urbarik gaten zen. Taberna batzuk eukien ara igoteko baimena, bat eutzeaneko biek, hangoa zirelako, ez dakit besterik inorre egoten zen, ez dakit horti zorotzatik aldan aldi horti beti inorretorten zen, baina mugatu zen, orduan. Batak ipintegoen alde batean bere txosna modukoa, da bere zaragiek eta eraten zeuna, edarie, da bestea besteleko baten. Hori izate zen, beste popaile bat, zehare galtzen bihaziren gora, eta orduan ez egoan kamiorik, ez egoan startak, da burdietan altzetan ziren, da Akordu edo, gehiagodekot, igual barkileruena. Barkiluak igual izte ziren, bitxia ujaten zirenak edo ikusi, eta ebilti ziren saltzen hori barki izan, eta benga, barkilua jaten. Horrek erremari guztietan egoten ziren. Barkileruek euren bonbonea lepoan hartute, herri guztietan, jaietan egoten ziren, da bizkarkire bai, aileetan ziren. Nik barkileru eta roskileru egote zan. Roskileru urte guztizetan izoteguen. Da hortik, almandorgilek eta putzurruzgilek esatzen etxin, da joia. Nik hori putzurruzgilek gero, ia zemina, hori, berba hori, putzurruzgilek, berbie polike behitan ziren, da azken ezan putz erroskilak, putzesko erroskilak. Da horrek saltzen ziren erromeri guztietan, higituape etianoak joaten ziren, behintzat karro bat gitxienez, karro baten hainbeste edo bi, eta euren animaliek eta aileetan ziren, eta arbe, euren gauzek saldu egiten eroizan. Horako, merkantzi txikiek, ez da eraztunek, besokuak, bestelakoak, jatekoak, euren gauzek saltzen, urtero, egote ben. Bueno, ote zan goiko zeleie en pleno. Han ezan sartzen txakurripe, gentiaz, boi. Da, ni pentsotote orduan, afangi jau
erremedia joateko eta jantzan eiteko eta danerako. Ze, hastien, ero 15, ero urtien aize bakarrik dut zen. Erremedit zela, gero baino, zer gehiago, musik gehiago. Tamolin herritek eroate zuen, etxanoko herritek, eroate zuen tamolin ebe. Da bat soinula ere, da gero hasi zen, larrebetzu partetik bat eta gero beto bat, gorosik partetik eta, gero filfona, oingo moduko elegantzi barik. Erromeri simplea, baina erromeri izen teue. Han edonor joan da joten ezin zen hasi. Euki behar egun, bere baimena, bere ordaindu beharko zegoen zeozer, plazea, ordaindu behar zen, plazea eukitea, eta gero, soinulariek kobro egitean, beste kobratzaile baten bitartez, dantzea martxan ebilen bitartean. Gure kasuen joaten zan soinulari ze Eduardo Egiarte zan. Aitek eta joten zeurien, eta gu aitek eta joten gu txikin eginen. Eta orduen, gu jolastuta jentiek euren alboan jantzan egiten zeuen. Soltean, harinarin da fandangoa, eta gero, bezkaldu ostean joten bazeurien, jaizeten zan, fandango eta harinarin bebai bals moduen da holan, eta orduen jentea bikoteak hartzen ziren da jantzan egiten zeurien. Baltzean erropatik urrentzu, pekatu zen. Neskiri eldute apurtzu epaztutze pekatu zen. Zineztute baina pekatu zalata. Zineztute baina, kompletuan. Eizeten zan plaza moduen, berak pageuen bizeuen tasa bat jotiarren. Eta gero, pikotea hasten zirenien jantzan, egoten zan edo lagun bete edo baten bat, kobretan gehien bat, mutileri kobretan zeurien. Leheneko joan izango zen, nira zenitzen dien txakurran dibetikoan, batzen ebite zen, tiki ipini, tiki ipini ezkero arraste guztireko. Gero goikoak ez zuen baliziten berako, erromeri gote zan goien, eta bian barriro pago behar ziten zan. Horrek zorron zarantzaiteruen erromeri, eta beste egiteruen goiko honera egon da oinmorgako udaletxeak ondi noan ipinten dugu, Santa Cruz egunean maie eta kopu egiten dure. Bantxe pinu betau, ari zen azpien. Morgakoa, Josetxu, soinulaz. Josetxu, morgakoa. Josetxu soinulazek berantzan bizkirgitik beti joteuen ganen, baina ja izetazan iulo pieza datorren kuadrili gaz edo holan bakarrik. Akordue, romeri bi egote ziela, soinulaze parte batetik, beste batetik, eta asko gero sortzi behatzi jamar urte gena zen da, bizik bazan, berandu txau, akordu gero gingo nebe. Baina gero behingo ziren erromeri. Gero nintzen joaten bere egunia, gero ja repetizioan. Gero ja, bertan egunien, bari repetizioan ja joate zen, bizkergire gehizen bat. Repetizioan, lagunekin, de kuadrilen, da hori ez, lokailoakin, de jai ospatze, jaia eta hola joatu nintzen bai. Erromeria baino gehiago. Ospakizunerako lekua izateaz gainera, oroitzapen eta aldarrikapenerako lekua be izan da Bizkargi. Gerra ostean, ermitea berreregi barik egoanean be, makina bat lagunek igoten eben gerran zauritu eta hildakoak omentzen. Ordutik ona, urtez urte, handik hortik hemendik, jente mordoa igon izan da gudariak ondretako helburuz. Nongo jentea batzen zan Bizkergin? Bizkergi bueltan da zen herrietetik, gehienez. Baina, horreri ganera, Bizkaiko, nik uste dut Bizkaiko leku guztietatik joaten zara ala jentie.
Bai, nik gazte denporan gogoan dekot, hango kolegioko lagunak, Bermeokoak eta Derijon eta Arenatan bizi zinzinak han junteten gintzezan. Orduan, nik uste dut jendia herri guztietatik joatezala. Etorriko esan Bilbotik bizkarki ezera. Da gero horre frenten ibilikoen gurasoak eta asko. Da hor frentien gudari asko hil ziren. Omenaldien moduen joaten zan jentien. Ez jaiaike bakarrik. Asko gehienak uste dut, adibidez, jentik kanpokoak joaten zala gehiago horregaitik. Errepetizio egunean herri guztie, eta ez herri bakarrik, ingurutik etorten ziren, Bilbotik eta trenetik, Lezamako trenetik, bandadak etorriten ziren, kamino. Galdako aldetik eta Bilbo aldeko jentia, Leginetik etortik bera etorten ziren, gero, hau izeten zan, errepetizio egun hori izeten zan, itzelesko jentetzia. Hartu zuen jentiek bezkerire joateko amez bat itzela, beti ikuineo. Borruka galdu arren, ideen borruka esan galdu. Eta hori da indikatzen dena. Hori da, Francoren diktaduran eta diktadura ostian han gogoratu izen dena. Mendira joan, eta esan, bitu hemen ibilizan gure aita, eta hemen ibilizan ez da inor, hemen hileben hau, edo hemen galdu zen bestia. Dino dena, gogoratzia, galdu arren, gu galdu genduan elkarren arteko borroka hori, baina guk hemen diragu. Guriak ondino ez dago egin. Gu honetan oso erakargarriz esan ingurue genekielako zehoztat. Gogorra izan zala bizkargi inguruan paseu zana. Eta guretzako trintxerak nun ziren deskubritzean zan joku antzerako bat, genekien bizkargik zehozer eukala inguruan, etxien eta entzuten zen dut. Eta hori, urtiek pasatuta, kontzientziatu egiten zara gauza askogaz eta konturatzen zara ze garrantzia eduki zuen bizkargi gerran. Franco bizi zan, baina han aprobetxetan zan kantuak, karazotan egoten ziren kantuak antetako ikurriñak ataratzeko. Frankismoagaz urte batzutan 65. urte urrenetik aurrera debekatzen saiatzen dira, horko jaia bera, eta orduan orduko giroa dela eta agertzen hasi ziren ikurriñak saiatzen ziren txistua jotzen, debekatzen ziren, eskutuka ikusten genuen jentea ikurriña ez dakin nondik erakusten, kabletan eskegitzen, eta halako baten lortzen zen dantzan egitea. Pentsa izue, ezin zen dantzarik egin, baina lortzen zen momentu batean, minutu batean, biribilketa batzuk zikieran egitea. Agertzea ziren ikurriñak, alta tentzinoko kablietan da arantza joate zainan dokumentazioa, zera, eta itxi espazetan, harineketak eta bertan jantzan baina bilurregal beti harineketan urtetako eta... Eskerri gau baten, bespera baten, joan ginen, batzuk, eta esken genuen ikurrine, pini genuen alambre bat postu batetik bestera, eta kable bataz, harri bataz ikurrine. Entzun genuen zaratotxu bet, handiti bera, dan aurrutute, gau esan. Kakastute bildurregaz ontsegoaz gu kartzelara, ez dakiz? Eta beste egunean bagoaz, eta koloketako ikurriña ondinoan, ama, bizotza lekutik urtetan, bai, izaten zan. Beti eukitze ziren eskusen bat esaten genuela gora Euskadi edo esaten genuelako ez da izer. Hori beti zan, hori zan detonantie eurentzat, barrutik urtaskun gauza bat zan hori. Baina hori etxakildiz guztetan, bazizten ziren, baina egurre moten,
Eta goiti bera, inosko baino harina bajatzen egiten zen. Egurre egoten zen, egurre eta korrika asko. Egoten zen desbandada total. Da, esaben, ez gainen jakiten, nun amaituko gainuz, urtetan zen handik bera, por pies. Eta gero danak normalez eskapetan genuen, gehienak zornotzarantza. Bestatzuk morgarantza be bai, eta gero behin zornotzara, handik behin urten ezkero, danak eurentzat dano galtzen gintzen. Pinu hartien, ide hartien edo danalakoa. Ailegeta zanin zorrontzara, han berromaiz egoan, domika guztietan lez. Azkenengo frankismoaren amaieran, egundoko pixu aukideu horrek gerrak, ez da? Agentea alegindu eginda hori memoria historiko hori mantentzen, ez da? Baina memoria azken baten, zer da, gogoratzia gure aurreku egin jakua. Ez bakarrik gogoratzia egin jaku, ez bada zergatzia da gogoratzen dana. Eta azken baten, bizkargin gertau zana, orduan eta gero, eta ez gaur egun bakarrik, gogoratzen bada, lehen esan dodana gaitzita. Hau da, orduan egin zanaren alde gagozelako, eta orduan egin zana ekarri nahi dugulako. Jaia Alkarlanean antolatu. Frankismoaren azken urteak ez ziran errazak izan oro har euskal kulturearentzat. Eta zertan esan ipez bizkargin egiten zan jaiarentzat. 60ko hamarkadan gure kulturea suspertzeko asmoz, hainbat alkarte eta mugimendu eratu ziran han eta hemen. Orduantxe sortu zan, Amorebi eta Etxanoko Udabarri dantzataldea be. Eta 1960ko hamarkadan, hainbat urtez, kantaldi jentetzuak antolatu ebezan herriko frontoian Bizkargiko errepetizio egunean. Talde horri eta hurrengo urteetan jaia antolatzen ibili ziran beste batzuei esker, Alkarlanean antolatu izan dira Santikurutzak. Eurei zor deutzegu, hainbeste urteren ostean jaiak bizirik irautea. Nazionalismoentzako oso garrantzitsuak ziren mendiak, erromantizismoaren eraginez edo nahi duzu nagaietik, eta dantza taldeak sortu ziren hor 60. hamarkadan, eta beraz kulturaren ikur moduan ikusi ahal ziren horri dantza taldeak. Orduan, horre mobidu ziren, momentu hartan, zertarako euskal kultura hilda etzegoela adierazteko modu nabarmenean. Nik hor esango neuke, Udabarri sortu zanetik ezala izen dantza talde bat bakarrik, ez? Euskal kulturarekin zerikusi haukan guztiarekin, hor sartuta bilten zen, hor bultzatzen, ez da. Horren, 60. hamarkadan, hasieratik ja, hortik Euskal Herri osoan ere, egoan hor mugimendu bat, Euskal kantagintza barria, eta mairua, eta zute, harina, ez? Eta horren, herri mailan eta jentearen artean, ikusten zen, eskakizun edo demanda bat, jentea gure ban horre kantaldik. Horako horren sasoako testu egin eta. 1911 ingururare ikusten zen Bizkargi eguna izaten zela egun bat berezize, gazte asko joaten ginela, jente asko joaten ginela, egun bat apraposa, jaialdi bat kantantekin iteko edo erromeria bat iteko, edo beste kantate batzuekin bai, barri. Orden hori ikusirik, hemen dago aukera, horako kantaldi bat ere antolatzeko, jentia gozatu dagian, lehenengoko Bizkerri nangoien, eta ero herri etorri eta erromeriatxo bat, eta baita ere kantalditxo bat. Bizkerriko egunean nik uste frontoian. Frontoian. Franco hil da gero,
udaletxetan ere, demokrazia sartu zainen eta hauteskundeak eta bertako alkateak eta zerak eta inguruek ez, zubet egoera aldatu izan. Herriko jaietan ere, posible zan kantaldiak eta zerak eta ekartzea, ez da gizu. Orduan ez da nahin premiazkoa hori lehengo antzera antolatzea, nahiz eta antolatu egiten ziren. Eta hor, frankismoaren ondoren, hor utzune bat antzeman leike, alango urruneko jaiak galtzen joan zirelako leku bastar askotan. Nork emonotzen gero aupadea horreri? Berba ingendun Zornotzan AEK-ako euskaltegian, proposatu gendun antolatzea, eta orduan jente asko behar izaten da jai hori antolatzeko. Eta nik uste dut mobidu ginela deskuiduan 40 pertsona inguru. Baian mendian txosna bai montatzen, eta gero ontxe gauzen frontoian eitoiz ekarri gendun. Hementxe bertan 1200 pertsona sartu ziren Bizkargiko egunean hango erromeriaren osteko jaialdia ospatzeko. 1985ko maiatzean gabiz. Zenbat urtean antolatu eban jaia AEK-ak? 85etik 88ra, hor erdian suertatzen da Gernikako bombardaketaren 50. urteurrena dagoela, eta Gernika batzorde bat sortu zen egun hori antolatzeko bai Gernikan, eta AEK-ko hoi eskatu euskuen baimena hango Bizkarriko jai antolatzeko, eta arazo barik eurek antolatu eben Bizkarriko eguna, eta orduko urtean jarri zenan hori handagoen eskultura. Buruatu jakun Bizkargin zeu zerrein behar zala haren referentzien ez. Ez gendu jakin zer, eta sasoi hartan bizi zen hemen Niko izeneko bat, uste dut Bellas Arteseko idakaslea zala, berari esango zen, joder, hauizeta, zer egingo goeunk eta dirurik esan egon, txakurtzik iripez. Eta, marrastuzkun berak, ontxe dauen monumentu, asuntoa zen, plaka bi ipintea, Gernika gogoratuz, eta gero bersoat egaltzen gendun, aretxe perdi handi bet, Luis Maria Amerikan kamiagaz, eta ipine gendun, eta gero egurrezko azalez usteldu izan, eta gero arrezkero ipine zen ez dira. Burruinezkoa hobeto ondo indeta dena. Mendi bat irudikatzen dugu, eta mendi hori Gernikari, eta nik esango nuke, Gernikako arbolari berari begira dagoela. Hau da, Euskal Herriko askatasun egarriari. Eta hor 89tik aurrera, gestorak edo euskal presoen inguruko jentea hurbiltzen jako, esanez beraiek gura dabela antolatu hango jaia. Guke akordu edekogun Bizkargik kutsu politikoa hundiz eukiban. Gu nerabiek izen garen denpora guztizen, Bizkargin nahin da presoen aldeko hori ekitaldiz. Eta preso horiak omentzen ziren, eta beti holan presoekin oso lotutako ekitaldiz egotezan. Klaro, guk esetu gendun Bizkargi horretan, erromeririk esan egoten, kontzientzia dekoten Bizkargi horretan gaztetakoan. Jaia antolatzen zuk dinozunean, hor, 89, 8, ez dakit noz, hortik izango zen. Antolakuntza bera. Zorrontzakoak askontatuan paretan gintzen, eta urten zelan egingo da, ez dakit zen. Eta alan, banatuten ziren bihar batzuk, zer egingoien, zer eginbian, hori izlariek, dantzariek, danetarik, eta bertsolariek,
nik hartu neuen esango gu bertzotan testigu edo sartu ginen etxaun leku eta bizok bizkergin bertzotan txiplasegaz, ezta? Javier Arriaga erregoitikoagaz. Da txiplasek harin hau lopategi gazbe askotan eta murizagaz da, enixen dugu bertzotan bizkergin da guri txiplasek beti ez asku. Bizkergin beti egon da bertzo saioa. Erromeriz egote zanin da egoten ezanin bai. Bai, ekitaldi politikoa beti, eta gure gerri beti izetezan Zorrontzako amnistizen aldeko mogimentu egaz, esatezkoen bertzo batzu bota presoari eta listo, eta txiplasek esateban hori ondo dau, bai, hemen bertzo saioa beti egon dator beti luzetze ginen bertzotan, da beti azarre zedizoak, baina beti gure arteko zera hori ez dago beti zaiatu gara, bertzo saio hori egin. Txosnia hori gehiena Zorrontzakoak antolatzen dira. Goiko txosnia, gero beko txosnia izaten zen gure gure beko txosnia, goiko txosnia beti Zorrontzakoak. Ordutik aurrera jetxiera ofizializatu nolabait egiten da Larrabetzura jaisteko. Hango goiko jaia Zorrontzakoak izaten ziren antolatzen zutenak. Herrietan gu jaten ginen lagunduten eta zera, gero Larrabetzuk egiteuen bian, bertoko plazan. Ez que Larrabetzu hartut egoten zen. Orduan hemen ganera trafiku egon zen, kaletik, bai alanda guzti be, zintarrietan izaten zen, osea, kamiak eta kotxeak etorten zinean jentia apartetan zen horre neurri beten, ez que ezin ibili behin egoten zen jentetiagaz. Kale guzti zen, kalia, plazia, dana, itzela zen orduan egoten zen jentetia. Sasoi baten Zorrontzatik eta musiketik eta asko tontorrera joan, bakotxa beren herritik eta gero Larrabetzu bazala iluntzien topaleku bete edo danontzat, bai. Tratu bat egin zen udaletxe, 5 udalerriren tartien, gero 4 udaletxe ziren, nor kantolatu. Eta hor banatzen ziren, txandaka izaten zen hori be bai. Badakit, gero, banandu egin zirenien lanak, Amorita Txanoko udala arduratzen zen, mesa kontuaz. Abadie eroaten, txapligo geraten, txizularize eroaten, eta arrau garrafoi bat eroaten. Horretaz, urtero, Zorrontzako udala arduratzen zen. Eta bero bestie garbiketa, batuketa urrengo egunean. Eta soinularize, txandatu egiten zen udaletxeen artian. Hori idatzitea agertzen da, udaletxeko espediente baten, bai, 98an agertzen da zelan, batzar bat eginda udalerri guztiekaz, 4 ziren orduan, zaborietan bateratuta egoan, Morga, Musika eta Larrabetzu. Eta akordio horretara heldu ziren. Ni badakit gaur egun ondino mantentzen da bela udaletxiek tratu hori. Eta badeko beren zentzune, ez da ze hor, klaro, historizen ahosago pase diren gauzek, bakotxak beren berzino eukiko deu, egize bat izango da, klaro. Bai, uste dut, horre gauze asko ebitetako, bai, importanti badauzen 4 udaletxien artien banatzi lan hori ez, azkenin bizkergi ez da inorena eta dan hona bat. Jaia gaur egun. Urte askoan domekea izan da dudabarik egun simbolikoa bizkargira egon dugun guztiontzat. Eta orain be, halan izaten jarraitzen dau. Gaur egun, bizkargi gogoratuz alkartea dabilekinean jaiaren gurpilari eragiten. Halan dabe, gerotak gehiago dabilz maiatzaren 3ko eguna berezkoa bizibarritzeko aleginetan. Gero itxurak aldatu egin dira, oin jente asko joaten da Santa Cruzako nien. Eta, sortolo, adinako jente bat joaten da horretan. Joaten gara nien Santa Cruz egunean, orain bakarri bere egunean igertzen da, jubilatuak egoten gara asko,
Gero egiten dabe, honek umeak ikastola pare batekoa joaten dira, ume mordo bat, eta bokatakaz, eta txistulari erotan dabe, eta orduen egunak, bere etxura hartuten dugu, ez da? Da oso polita izetan da. Meza ostean, zorrontzak eroaten dugu txistularia, eta edaten boga izeu zertxu, eta meza ostean egiten dira, baina oso bitxi, jantza, soltean egiten dira jantza bat. Meza ostean, ermitan eurrian bertan. Eta errepetizioan ja jente mordo bat egoten da, gazteria, eta hori izetan da, errepetizioa gi hau da bere eguna baina. Badakit azken urteetan hori hobeto antolatuta dagoena, eta oin elkarte bat dau horretaz ardura egiten dana, ezta? Guk hartu gendun barriro jaiaren gidaritza, eta orduan, hor aberaztuen alegindu gara, hau da, bai gerrari haren oroimena zaintzen alegindu izan gara, eta horregaz batera kulturari, erromeriari eta euren lekua, ezta? Hau da, linea biak modu esango geunke aldi berean eta pixu beragaz. Da logikoa, da nipentzat hori izin behar duela. Hori izin behar duela. Aiztu barik geuzek, bai erromerie da. Eta hori zentzu ezin dugu galdu. Egize da, azkenengo urtietan, injerra purbet galdu bala preso horien omenaldi horrek, edo ez dakite izuntazin horrek barriro berreskuratu zano erromerizen kontue, eta gerota gaiz aulantzen joan da memoria historikoan kontu, eta jo nire iruditzea oso azierto bat izen dela, ez? Azkenien, Bizkergin ermitie dau, eta hori ukaezina da, eta ermitiek egun beteko, eta hori da Maietzan iru, eta hori da Santa Kurtze, eta horrek euso guztizek ukaezinetie. Baina Bizkergi hori baino gehiago da. Hor gure funtzionatzeko legea da, aurrek urtean etorri dana eta parte hartu duguna, arek lehentasuna dauka nekatu arte. Bizkarri gogoratu zalkarti sortu zanetik eta erromeriz berreskuratu zanetik, Zorrontzako bertso eskolako Andoni Larreak alegin betekien dugu, ez da, harin hau deitu, esan, zuain egunetan, Bizkergin, eta nik eskertzen dut, baina realidadi da, pilo bat urtetan, inok esan barik joan garela eta kante gule. Alegintzen gara Larrabetzuko dantza taldeagaz, eta azkenengo urteetan Bizkargi dantza taldeko kidea etortzen da. Azkenengo urteetan halango jauzi kualitatibo bat gertatu da. Arantzadik lortzen ari dela hainbeste emaitza, eta azurrak edo hildakoen barri zuzena eukitzen hasi gara. Eta, omenaldi txiki bat egiteko aukera eukitzen dugu, modu natural batean. Da, gero egoten da, erromerize goiko zeleizen, da beko zeleizen ekegu guk bertzotan, eta etxanoko eketien dabe hori antxineko txusoan zera hori, txusoa ipini eta bat eta beste, eta gero egoten da kantaldize beko zeleizen. Txusoa berez da aginte zaugarri bat. Herrizak, alkatiak, edo ofizialen batek erabiltze bana bere aginti erakusteko. Eta etxanoko txuso hori Bizkargin jartzen badaben eta jartzen badabe da, azken baten, zazo baten zen, erakusteko ermitea horreri dagokizu zen, edo zegokizu zen, lurrak eta jaubetzak herrien haziala, eta herri hori etxano zala. Hori, ohitura hori 2011an errekuperau dozue? Representazioa doa oin kasu honetan bertoko elkarteko lehendakarize, eta orduen sasoien izango zen, ayuntamentuko bestanik alkatio, joango zen, hemen elizie hemen nau etxanora. Eragile diferente gazi ziren, etxanokoen Andramari taldearen hori uste dut importante izan zela Bizkaiko txustuarena, eta hori oso ritual laburro baina polite. Eta elkarte horren presidenteak betetzen duen lana da, etxano udala izango balitz bezala, txusua
sartzeko herritar guzti ongi etorri emoteko, eta aprobet perspektiba historikoa erakusteko pertsonaia Etxanoko Paskual Uriartek egiten dugu. Bai, hasiera emoteko lurrea sartzen dugu, bai, ohitura jarraitu. Zer da Bizkargi zuretzat? Zuretzat zer da Bizkargira joatea? Niretzako Bizkargira joatea da, maitegarria. Nin Bizkargi dut oso maite. Bizkargire joati esan guretzako jai terriblien. Inungo lekuko jairik politena. Zornotzan bizi garen ontzako izin da egun importantenetariko bat. Alde bila dauz, alde batetik da iztura, zen jente ez izan, baina gero bestetik ere, badago hor, Udebarriko jaia dala, ez? Udebarri hasita inguruko gazte guztiek ara joaten dire. Nire aitarentzako leku supremoa, bere sinesmenaren gotorlekua. Neure berpizkundian, neure abertzaletasuna eta neure euskalduntasun berpizkundian zeralez, irudilez, bai eraberean erromeria. Jente asko batzen deu, oinarri zen gauza bardinek deko zen jente asko, seguruenetik Bizkargire joaten garen dano deko guzkeri gaz Euskal Herriz egaz kriston loturie, eta gero niretzako Bizkargi da alde batetik jaibet, umetatik ezagutu duten jai importante bat, kalendari joan deko zuzen jai horretako bat, baina aldi berien niretzako Bizkargi bada bebai memoria historikoa. Eta egun hain egiten danean, geuse asko etorpeinatu burure horreke holango zerak eta. Da hori, geuri emondozkue eta geupe ondorrengoari emoteko gogoa, claro, danan ganetik. Eta, ez dakit hori guk zainetan darbago, itxura denez, ez daukago beste arrazoirik. Hau da, etxean bizi izan dugun leku maite bat. Horren da, ez da, Bizkargi oso berezia da. Bizkargi, negu baltzetik Udabarri argitzura.